Saldilla ere dendun oso dotorea, kastain kolorekua bere kolorea, itxuraz ederrata lanean hobea, lanean hobea. Ez daki nahiko duen hori aldatuta, nagusi jai beharko dio galdetuta, erosiko aldegu kotxea salduta, kotxea salduta. Erosi genezake hori erdi bana, baina gero horredi eman behar jana, eta mantendutzeak izango du lana, izango du lana. Geurea egin dugu ohitura bezela, giroa ere dago nahikoa epela, orain aizkolariak hasi daitezela, hasi daitezela. Aizkolariak orain beharko ikusi, etorri jabai dira aizkolata guzi, paskatze aurretikan lehen bahileen hazi, lehen bahileen hazi.